bandera, moreak, airean. Emakume bati ukituak egitea leporatuta, iragan igande goizaldean 55 urteko gizon bat atxilotu zuen ertzaintzak Santurtzin. Herriko mugimendu feministako kideak haserreetan askatuta agertu dira etengabe emakumeek jasaten dituzten erasoekin. Emakume izateagaitik ezin gara parrandan ibili, ezin gara bakarrik pote bat hartu, ezin dugu dantzatu, ezin ditugu eskoteak etaman, orduan, hemen gaude, naskatuta gaudela esateko, aski dela izateko, gaua, jaiak, eguna, kaleak gureak direla esateko, eta ozen entzuteko Santurtziko herrian, ezin ditugula olako jarrerak eta erasoak isilpean mantendu. Meizenaren alde gabiltzanak. Protokoloa da printzipioz informazioa jaso, eta horretan kaleratera ikustarazteko erasoak daudela, ze azkenean emakumeok tamalez ez dauzkagu telekomunikabideak gure alde, ez dauzkagu egunkariak gure alde, ez dago kalean gure mezuaren importantzia ez, eta ze importantzia daukan erasotua garenean ez dela emakume bat erasotua, baizik eta guztiak, emakume guztiak eta santurtziar guztiak garela erasotuak, ez? Eta hori da guk ere atera nahi dugun mezu bat kalera. Erraza ez den arren eta oraindik egiteko asko badago ere, jaiak eta egunerokotasuna begirada feministatik bizitzea posible dela uste dute. Ez da bakarrik kostatzea, baizik eta neketsua dela, baina aldi berean gaude indartzu. Hau da, ez gara kikilduko, hemen gaude gauta egun feminismoaren filosofian bizi izateko, eta nahi ditugu jaiak. Jaiak edo erosketak egin, edo dena delakoa nahi dugu bizi pertsonak bezala. Erasoak salatzeko eta amorrua adierazteko, ostiral iluntzean manifestaziorako deia egin du Santurtziko mugimendu feministak. 9:00 abiatuko dira Santurtziko pantalanetatik. Ostiral honetarako biharko, gaueko 9:00 izango dugu Portugaleteko batuka feministaren aportazioa basaratatzua eta mugimenduarekin izateko, eta horretaz aparte deitu dugu santurtziar guztiak beltzez jantzita etortzera. Ikusten dugulako beltza dela ere unifikazio detaile bat edo, ez? Eta orduan horrek ere indarra ematen digula, ez? Eta nola aurretik aipatu bezala, leloa izango da jabale hostia, eraso sexistarik ez, orduan saiatuko gara mala hostia hori ateratzen eta erasotzaileak eta babosoak ikus dezaten ez gaituztela geldituko eta defendatuko garela.